euskarazko komunikabideek ez badute euskal kultura agertzen, hori ez du beste inork egingo. Eta euskal komunikabideak dira euskal herri hau irudikatu, marrastu eta kontatzen dutena. Gu geure buruataz hitz egiten ez baldin badugu, nork hitz egingo du gure buruataz, ezta? Kultura eta komunikazio sistema funtzean da gauza bat eta bakarra. Horrek ez du esan nahi, noski gauza berberdina direnik. Esan nahi duena da gaur ez duela zentzurik modu separatu batean pentsatzeak biak. Zergatikan egin zan ETB. Oain da ente bat hor jende pilo bat daudela barruan, bere lana egite, baino zertarako egin zan eta ze behartzun jendeak eta zeintzan asmoa, eta hori, ja hori dena galdu indak. Behar dugu ere fikzio propio bat, eta gero behar da denbora ere, jendea hoitzeko.